Egunon, haize ondo entzuten dan. A ber, argazkitxo bat aterako dizkizu, argazkitxo batzuk ateratzen ari gera oraintzen, iritsi da Profesor Strickland, bertan geneukan ja Profesor Smoot, Pedro Miguel Etxenike, eta hori, eskerrik asko. Ez begiratu neri, begiratu beraiei eta egin irriparre, oso pozik zaudetelako. Venga, gora bihotzak, altxa danak, thank you. Venga, eskuak gora, hemen, manexari zait hemen aginduak ematen, eskuak gora, a ber. Oso ondo. Saria dago gaina, Bueno, ez eskuak altxatzeagatik, baina venga, ba. Oso ondo. Txaloka nahi badezue, venga, txaloat, hori da, venga! Ze ondo, jende, ze ondo. Zer du deu? Esko gera? Egunon berriz, nik uste ja, asteko moduan gaudela, danak iritsi zeate, eskerrik asko gaur honetar hor bildu zeaten guztiei. Ekitaldiari hasiera formala hasi baino leno, komentatuko dizuet, banatu dizkizueten kaskoak itzultzaile simultaneorako dirala, gazteleraz egongo da entzuterik lehenengo kanalean, ingelesez bigarrenean, eta euskaraz hirugarrenean. As I was saying, if you wish to listen to different languages, thanks here also for the people working up there, translating everything that is going to happen. There will be Spanish in channel 1, English in channel 2, and Basque in channel 3. So, as I was saying, thank you very much for being here. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Agintariak, antolatzaileak, nola ez Nobel Prize saridunak eta ikasle guztiei zein ekitaldia horrera ateratzeko teknikari guztiei eta antolakontza dauden guztiei. 12. edizioan gaude eta jakingo dezutenez pasioz beteriko astea daukagu aurretik, atzo eman genion hasiera Donostin, hasiera zoragarri bat, hain zuzen ere Donastik lanen hitzaldi bat eduki genuen esateko, baina jakin dezazuen gauza asko gertatuko dirala, orduan hemendikan ateratzean gehiago jakin nahi badezue, jarraitu ezazue sare sozialetan edo begiratu gure webgunean. Naukas, Bertsoak Passion, Txiki, Streamer saioak, Bilbon ere hitzaldiak esango dira, Strom astronomia erakusketa egongo da Donostian ikusgai hilabete guztian zehar. Baina, bueno, gaur hemen gaude zuekin eta zuek zeate gaur gure benetazko protagonistak. Topaketak ditugu, esan bezala 12. urtez antolatu ditugu eta gaur 180 ikasle baino gehiago hurbildu zerate gunegana. Horrek esan nahi du, bakoitzak 3 galdera bidali badizkiguzue, imaginatu zenbat galdera puxka daukagun, hori gure ikerlarientzat, ze benetan lan bikaina egin dezute. Bueno, pixka bat azalduko dizuet nola jungo dan ekitaldia. Hementxe gaude, laister izango ditugu gure izlarien, gure agintarien hitz batzuk hasiera emateko, gero sartuko gera ja zozketan, galderen zozketan, bukatzeko egingo dugu argazkitxo bat, eta ja 11 eta kafetxo eukiko dugu, eta han ere aukera izango dezue hitz egiteko bai Strickland profesorearekin eta baita Smoot profesorearekin. As I was saying, thank you very much for being here. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Strickland, Andrea profesorea, Smoot profesorea, atsegin handia da zuek hemen izatea, gure artean eta ohore handia da beraz, zuek zuen denbora hartzea eta gurekin partekatzea, gure etorkizuneko zientzialariko eskorra hauekin. Estas cosas sería. Baina hau ezingo genuke antolatu patronoak izan gabe, bai pribatuak eta bai publikoak kolaboratu egiten dutenak DIPC-arekin. Hain zuzen ere,
patronoetako baten etxean gaude, UPV EHUren etxean, eta gurekin dugu Eva Ferreira, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko errektore. Andrea, eskerrik asko Eva Ferreira, hemen egoteagatik, nahi duzunean hitza duzu. Eskerrik asko. Donostia International Physics Centerreko presidente jauna, zuzendari jauna, Telefonika Euskadi Presako zuzendari jauna, profesor Donna Strickland, profesor George Smoot, jaun Andreok, egunon eta ekitaldi honetara ongi etorri izan zaitezte. Good morning and on behalf Egunon eta Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean abegi harrera beroa egiten dizuet Passion Fonoletxera. Hau da, batez ere gazteei zuzendutako ekitaldi honetara. Adierazi nahi nuke gure poza, hau baita gure unibertsitate bakarra, Donostia International Physics Centerren parte den bakarra, bilera honetako anfitrioiak izateko. Passion for Knowledge garrantzi internazionala duen jaialdia da. Eta gainera interes sozial handia sortzen duena. Atzo izan genuen inaugurazio saioa, aurtengo edizioaren inaugurazioa Donostian, eta pozik gaude ekitaldi hau gaur hemen izateagatik Bilbon. Retoan, zientzia zabaltzeko jardunaldi honetan, Pedro Miguel Etxenike eta bi Nobel saridunak Donna Strickland and George Smoot. So welcome to all of you and thank you for your attendance at this. Eskerrik asko hemen izateagatik, eta espero dugu egonaldi bikaina izango duzuela Euskal Herrian eta batez ere gaur hemen Bilbon. Kingo dute, seguro nago, topaketa hauen oinarri den ezagutzeko irrikapizten. Eta animatuko zaituzte, ere zientziari jakin minez eta interesez begiratzera. Ezagutza aparteko abentura bat da, baina abentura horretan gizon eta emakume handiek guk baino lehenago parte hartu dute. Sortea da, haiekin egotea beraz, eta haien lanari buruzko galderak egitea. Horregatik, gaurkoa aukera bikaina da zientziaz gehiago jakiteko. Pues sí, hoy tenéis... Gaur aukera paregabea duzue, hurbiletik ezagutzeko zientziaren pertsonalitate eta eredu handi hauek. Etxenike profesoreak Passion for Knowledge sortu zuenean asmatu egin zuen, ez bakarrik helburuak ezarri zituelako, baizik eta baita ere hautatu egin zuelakoaren izena oso modu egokian. Grina eta arrazoia ez dira gauza bera, baina ziurtatzen dizuet zientziaren arloan, ezagutzaren arloan, jakimiaren arloan, mundua ezagutzeko bilaketa horretan, oso elkartuta daudela eta batak bestea elikatzen duela. Beraz, orain eta bizitzan kasu egin zuen grinari ideiak sortzeko, galderak sortzeko, eta erabili arrazoia erantzunak artikulatzeko. Beraz, jarraitu zuen grinari eta jarrerakin eta erginarekin ezagutzaren bitartez etorkizun zuena izango da. Beraz, besterik gabe eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, eskerrik asko hainbeste pertsonei, erakundei posible egiten baituzue jaialdi hau, eskerrik asko. Mila esker Ferreira Anderea, guztiz bat nator zurekin eta eskerrik asko zure hitzengatik. Tenemos también a otra... Gainera, patrono handietako bat ere badugu, DIPC-tik gurekin, Javier Benito dugu, bera da Euskadiko zuzendaria Telefonika, eta gainera gero ustekabe bat izango dugu, ze Telefonikak sari bat ematen dio galdera honenari. Beraz hitza emango diot, berari hitz batzuk esan ditzan, sarrera txiki bat egin dezan. Bueno, egun on denori, George, Donna, welcome to Bilbao, welcome. Ongi etorri George, Donna, Passion for Knowledge-era, Bilbora, Pedro eta Ricardo eta gainerako DIPC-ko lagunak, eskerrik asko,
gonbidatu gaituzuelako, eta berriz ere patrono garen aldetik, eta ebari ere bai, eta etorkizuneko ikertzaileei, muchas gracias, eskerrik asko etortzeagatik. Gaur da egun ederra. Nire ustez, ez dakit jase batzuk daramazuen ikastolan, eskolan, Georgen eta Donaren bizitzak aztertzen, beren azterlanak ere ikasten, baina nik esango nizuek, aprobetxa ezagun gaurko eguna, egunero ez da baititugu bi Nobel saridun hemen eta Printzea Asturias baten irabazlea hemen bi ordutan galderak egiteko, beraz uste du privilegioa handia dela eta niretzat, gaur, egun paregabea da, sekula galdu ez dudana, ez dut inoiz, utxe egiten eta beti esaten dut etorri nahi dudala. Beraien gandik ikasten dudalako eta baita ere zuek egiten dituzuen galderengatik, ze beste ikuspegi bat izaten duzuen normalean. Eta amaitzeko nire hitzalditxoa askok esango duzue, ze arraio egiten du telefonikak gaur hemen. Eta ea 30 segunduan azaltzen dudan. Eta hasten gara garrantzia duenarekin, Donarekin eta Georgerekin eta Pedrorekin. Zientzia da ia guztiaren sorrera gu telefonika garen aldetik. Enpresa bagara 100 urte betetzear gaude, baina enpresa berritzaile eta teknologikoa gara ez ginateke hemen egongo, ez ba geunden teknologiari oso lotuta eta zientziari oso lotuta. Beraz guretzat, DIPCA sortu zenetik, horrelako ekitali bat babestea, eta baita ere edapen zientifikoa bultzatzea, eta baita ere estem gaitasun guztiak telefonikatik eta euskaditik ez bagenu hori egingo, ez genuke inoke gure barkatuko. Beraz hasieratik gaude DIPC-rekin bat eginek. Nahi baldin badugu enpresa teknologiko bat izan, eta 5G sartu nahi badugu, edo zuntza, edo sareak, edo zen zerbitzu guk eskaintzen ditugunak gaur egun, hori egiten dugu. Zientzia bilakatu egiten delako. Eta gai garelako gainera zerbitzu bihurtzen guztiontzat. Beraz ez ginateke ezer, ez ba geunde zientziari oso atxikia eta lotuta, eta baita ere iraultza teknologikoari, besterik ez. Eskerrak eman hemen zaudetelako, egin duzuen ahalegina ona etorri aurretik zuekin dituzuen ikasketa guztiekin, talaldera guztiekin, gozatu eta eskerrik asko. Mila esker, Benito jauna. Ez da PowerPointa ikusten, komentatzen detor teknikariai, jakin dezazuen, PowerPoint bat, hor. Bakarrik nahi nuen errepasatu nundikoa zen eta nola jongo dan, ze orain ja laister zuen txanda izango da. Errepasatuko dugu pixka bat, esan dizuet ja zuen galdera guztiak jaso genituen, dauzkazue danakor lista batean, eta zozketa baten bidez, aukeratuko dugu zeintzuk aterako diran. Saiatuko gera, alik eta galdera gehien egiten, eta saiatu gera, ez daitezen errepikatzen eta bar, baina benetako protagonismoa zuek eukiko dezut, eta gure gomidatuek esan duten bezala, ez galdu aukera hau, ze ez daukagu egunero aukera, bi Nobel sari eta Príncipe de Asturias batekin horrela mintza egiteko. Así que preste egon zaitezte, adizuen galderaren zenbakia ateratzen bada, eta bueno, sistema oso erresa da. Ikusiko dezuenez, jarriko dut, ikus dezagun, hortzen goaz. Hortzen daude, behitu. 3 galdera mota daude, badakizue, zuek ere bidali zenizkiguten, izan daiteke biografikoa, izan daiteke zientifiko-teknikoa, izan daiteke orokorra, eta aldi berean egon daiteke zuzenduta edo Strickland profesoreari, edo Smoot profesoreari, eta, bueno, Pedro egingo du berak moderatzaile lanak, eta bere esku egongo da ere, pixkabet arintzea saioa, ezta? Nik sakatuko dut botoia, eta zenbaki bat aterako da, zenbaki hori ateratzen danean listan ikusiko dezu zein dan, pantailan agertuko da zei ikastolari dagokio, eta pantailan agertuko da ere galdera bera, bai? Baina zuei pasako dizuegu mikrofonoa eta zuek egin beharko dezue. Ados? Nire itzako plazer izugarria da, ja, dagoeneko, holtzara igotzea Pedro Miguel Etxenike, bai ez? Venga, Pedro Miguel Etxenike, George Smoot eta Donna Strickland. Please come here with me. Thank you very much.
Pedro, zurea hitza. Eskerrik asko hirurei. Ni hemen etxean bezala sentitzen naiz, ni Euskal Herriko Unibertsitatekoa naiz, eta hau nire etxea da. Beti harro izan naiz eta nago, hemengo irakaslea izateagatik. Telefónica, claro, casi es mi pequeña casa. Nire etxe txikia da ere bai, ni akzio duen txikia naizenez, noizean behin begiratzen duen laduan akzioa, eta hain teknologia handua duten ez nola de posible akzioa ez igotzea. Gehiago, laster emango digute poz handi bat ziur nago, baina Telefonika hasiera bertatik izan da aliatu zintzoa DIPC. Telefonikak ulertzen baitu enpresa lehiakor batek ere behar duela ingurune lehiakor bat. Beraz, orain aurkeztuko ditugu, noski, nork aurkeztuko ditugu gure izelariak, uste dut zuk aurkeztu behar dituzula, Pedro, baina, hor dago txuleta. Interes handia dugu galderak egiteko, eta horren beste galderak daudenez, izelarien kurrikulumak ezagutzen dituzue ondo jadanik. Eta hemen ditugu bi zientzialari eminente. Oso erraza da bi hauek aurkeztea. Donna Strickland, fizikako Nobelsaria, George Smoot, fizikako Nobelsaria, ezin da besterik gehiagorik esan, nik uste dut horrekin nahikoa dela. Eta orain galderekin hasiko gara, bai. Gauza bakarra eskatuko dut, ze galdera asko daude, berriro esango dut. Erantzunak mesedez laburrak izan daitezela, eta horrela errazago ulertuko da zuen ingelesa, mantxo hitz egiten baduzu ere, bai. Beraz, mantxo eta labur, ederki. Az gaitezen. Ze, iruditzen, hasiko gara galdera biografiko batekin, teknikoarekin biografikoa. Egin dezagun galdera. Sentitzen naiz, Gabonetako loterian bezala. Ahora necesito ayuda técnica. Horren laguntza teknikoa behar dut, hemen esaten du login. Javier Benito, por favor, puedes subir. Javier Benito mesedez igoko altzara niri laguntzea. Pues, No, os digo en serio. Ez benetan esaten dizuet, probatu egin dugula 8 aldiz, ez behin edo bitan. Horrek erakusten du, frogatzen du nik esaten dudan zerbait. Zientzia dela guraso batek alaba bati erakusten diona, eta teknologia alaba aitari erakusten diona. Eta hemen behar dugu norbait igotzea, eta jazta, listo, konpondu dugu. Venga, galdera biografikoa. 20. zenbakia. Santa María, Colegio Santa María, Colegio... Galdera Donna Stricklandrentzat da. Gaztetatik zenuen argi arlo honetan lan egin nahi zenuela, edo aitzitik zerbetik bidea aldarazi zintuen eta fisikari eta laserrak ikertzeari ekin zenion? Okay. It's very loud. Let me take. So when I was in high school, Institutuan nengoenean, matematika ikastea pentsatu nuen, eta oso ondo pasatzen nuen matematika ikastean, baina oso lotxatia nintzen ere bai. Beraz, nire adiskide minak ni joan nintzen unibertsitatera joan ziren, oso unibertsitate ona matematika arloan. Eta nik esan nuen, joango naiz lekuren batea inork ezagutzen ez nagoena eta matematika ikasiko dut. Eta nire bigarren aukera fisika zen. Eta gero, erabaki nuen, saltoa emango nuela, eta asko interesatu ninduen optikak, eta uste dut asmatu egin nuela, eskerrik asko. Beste biografiko bat egingo dugu, ea George tokatzen zaion, edo behar bada erantzun dezaket ere, bai, ez? Galdera batola hausa, zergatik ez? Ederki.
beste biografiko bat, 38. Eta hau denentza da. Institutuan zeundenean baltzenekien zer ikasi nahi zenuen unibertsitatean edo zertan lan egin nahi zenuen etorkizunean? Bueno, eskerrik asko galdera horregatik. Ez galdera da, ez nekien, enekien, banekien, gehiago ikasi nahi nuela munduari buruz, eta jakin nola funtzionatzen duten gauzek munduan, oroar. Hori izan zen nire misioa orduan, eta hori izan zen nire ikuspegia, eta oraindik ere horixe da. We're going to change now and we're going to go to... Datuko dugu orain, eta galdera zientifiko batera joango gara. Galdera 4 da. Eta Colegio San Pelaiorena ikastetxerena Ermua. Imaginatu alzenuen inoiz Nobel saria irabaziko zenuela laser teknologian eginiko zure ikerketarekin? Imaginatu alzenuen balizko aplikaziorik laser teknologia garatzen hasi zinenean? Ez. Ez egia esan, ez. Ni orduan bagenekien aurkikuntza oso garrantzitsua izango zela guretzat, fisika laserraren intensitatean neurtzeko ez genuen pentsatu ze aplikazio izango zuen gaur, aplikazio okularra, eta baita ere beira mozteko izango zela, ez genekien hori horrela izango zenik. Eta aldi berean, gure ikerketa eginela, bazegoen jendea, beste institutu batean, ondorio interesgarrietara iritsi zena, eta bi ikerketen kombinazioak ekarri zuen hau oso handia izatea, sekula ez genuen imaginatuko ez. Vamos a continuar un poco. Segunda... Claudio Araguaz. Eta George Smuntzentzat. For you. Yes, for me, but... Zuretzat da, baina, bai, orain, zutik jarriko dira eta galdera ingo dizute. Ados. Oh, there she is. I can. Zein da zure iritzia lur planetatik bizitza egon daitekeelaren inguruan? Un poco más lento las preguntas, por favor. Repite, lenta, tranquila, que tú puedes. Zein da zure iritzia lur planetatik kanpo bizitza egon daitekeelaren inguruan? Ederki. Asko pentsatzen dut horren inguruan. Urte askoan egon naiz nire zentroan nauzionen inguruan lanean zetian. Eta oso galdera ona iruditu zait egin didazuna. Puntu batera iritsi gara, non ondorio izatera dugu, behar bada egon daitekela bizitza beste planeta batzuetan. Eta gaur egun proiektu bat lantzen ari gara, James Cook-rekin batera, ark elementu kimikoak aurkitu zituen lurrean, oso interesgarriak, eta behar bada horiek adierazten zuten egon zitekeela bizitza beste planeta batzuetan. Hau da, milioika landare daude, milioika planeta daude galaxian, badakigu baldintza askotarikoak daudela, badakigu ze baldintzak egon dezakeen bizitzerako gure galaxiako planetetan, milioika galaxia dauden, beraz aukera hori, hau da, bizitza egotekoa beste planeta batean, baliteke horrela izatea, egia izatea. Bideragarria gainera. Baina gainera ondorio batera iritsi gaitezke bizitza nahiko arrunta eta komuna izan daitekela beste leku batzuetan, beraz espero dezagun frogarik aurkituko dugula beste planetetan eta espero dugu baita ere froga hori laster izatea. La presentación ha sido tan breve. Aurkezpena hain laburra izan da eta zerbait garrantzitsua ahaztu zait esatea. Smoot profesorak bere
denborareneko 20 DIPC-en lan egiten du, Donostia International Physics Center, eta behar bada urrengoan baita ere lan egiten dugu laserraren arloan, beraz Strickland profesorea ere DIPC-en sartuko dan, laizter, ala espero dut, eta gurekin batera egongo da. Guazen galdera orokor batekin. 71. Mendebaldea Vitoria Gasteizetik etorri omen dira. Ez dira etorri? Gauza handiak lortzea da askoren helburua, baina behin Nobel saria irabazita, bizitzako helburua lortu duzula sentitzen duzu. Ala beste helbururen baten premia duzu? Who's she asking? Donna? Go for it. No, you go for it. Oh, Ederki. Galdera bientzat da, galdera orokorra da. Nobel saria irabazten duzunean, ematen du, hori besterik ez dagoela munduan, ematen du ez dagoela merezi duen beste gauzari, baina horrek ez du esan nahi guk ikasten jarraitu nahi ez dugunik. Nik oraindik ere galdera ugari ditut, erantzun nahi ditudanak. Eta horregatik jarraitzen dut ikerketan, jarraitzen dut ikasi nahian. Eta gainera, helarazi nahi dut zientziari buruz dakidana urrengo belaunaldiei. Beraz, hau ez da Nobel sariarekin bukatzen inondik inorare. Eta jakina hemen beste Nobel saridun bat dugu. Strickland profesorea. Guk Nobel saria jaso dugunez, solasaldi eta ezketaldi askotara joaten gara. Eta pertsona batzuek uste dut ez dagoela beste zer egin, baina nik uste dut gauza asko egin ditezkela sariaz aparte. I would just add, I did not have the goal to win a Nobel Prize. I just really wanted... Bueno, etzan nire helburua Nobel saria irabaztea. Nik besterik gabe, ikerketa egin nahi nuen. Niri laserrekin jolastea gustatzen zait, eta oraindik ere izugarri gustatzen zait laserrekin jolastea. Baina noski Nobel sari bat jasotzen duzunean, ahotsa ematen dizute, boza ematen dizute, eta horregatik honelako ekitaldietara gonbidatzen gaituzte, eta uste dut oso garrantzitsua dela, publikoarentzat oroar, ulertzea ze eragina duen zientziak gizartean. Horregatik pozik gaude rol hau jokatzeaz. Gustatuko litzaidake esatea. from Telefonica. There are Gauza asko daude egin behar dituzunak Nobel saridun gisa. Boz publikoa duzu egia da, baina baita ere boza duzu sektore publikoan. Beraz, parte hartu dezakezu hainbat enpresatan. Eta ni gonbidatu ninduten patronato batera, enpresa txinatar batera, arlo kuantikoan lan egiten duen enpresa batera. Eta komunikazio kuantikoa lantzen dute bertan. Hau da, 2 puntu komunikatzen dituzte modu kuantikoan. Eta horrek zerikusi handia du, telefoniaren munduan ikusten ari garen guztiarekin, hainbat komunikazio mota egongo dira interneterako eta baita ere telefoniarako. Eta horrelak hobetu egingo du sistemen kalitatea. Hori guztia teknologia kuantiko horri esker gertatuko da. Eta beraz, horregatik, Nobel saridunan izen aldetik, haren aldetik, behar bada gure eginkizuna da, gure lanaz hitz egitea, noski, baina baita ere aholkuak ematea bestei, eta aukera paregabea ere izan daiteke, bueno, aukera zama ere izan da, baina privilegio bat ere bada eskerrik asko. Oso interesgarria bi, ohartxo txiki. Hau da gure patronoetako bat, eta bere patronato horretan dugu zientzialari kuantiko garrantzitsuenetako bat,
Ignacio Zirak da, patronatua, gaur arratzaldean Donostian hitz egingo du, eta bera da Telefonikako patronatuko kide, eta fizikako Nobel sariduna izan da 2 alditan, uste dut. Kimikakoa eta fizikakoa, Madame Curie, baita ere, Sanger, baina fizikaria bakarrik, pertsona batek bakarrik, lortu du horrela irabaztea, beste batzuk ere merezi izango zituen, Einstein, John Bardeen. Fizikako Nobel sariduna 57an transistoreagatik eta 72an supereroatasun teoriagatik, hori da datu bat. Un dato muy interesante, y el profesor Smoot me ha comentado antes que hoy se entrega. Smoot irakasleak esan du gaur ematen dela. Nobel saria hemen aretoan gaudela emango dute. Aurtengo saria, beraz, jakingo dugu nor jasotzen duen fizika Nobel saria aurten. Bai, ziurrenik DIPC-eko zuzendariak ere jakinaraziko dit, bai? Vamos con una pregunta biográfica. Galdera biografiko bat, 74. galdera. Minas Institutotik, Barakaldotik. Y es para George Smoot. George Smootentzako galdera. Zergatik interesatu zaizkizun mikrominak eta horiek unibertsoaren sorkuntzarekin duten harremana? Okay, so this is an interesting question because it wasn't that I was interested in microwaves. It's just because the universe is expanding. Interesgarria da, ikusi nuelako argia, eguzkia baino argiagoa zela. Eta ikusi nuen, berotzen ari denean, In order for me to study the beginning of the universe and use the light, unibertsoaren hasiera azertzen aritu ginean, mikrouinen argia erabili ahal izan genuen eta mikrouina berak. Horregatik interesatzen zitzaizken, bertatik baitator unibertsoaren jatorriko argia. Guazen aurrera, the more, the merrier, zientifiko-tekniko bat. A ver. Amairu. Miguel de Unamuno, Bilbotik. Eta berriz profesor Smootentzat. The ballot favors Smoot. Bete korrigir. Badirudi zozketak alborapena du. Anisotropiak Big Bang teoria garatzean. okay, this is interesting enough. Bai, galdera hau ere interesgarria da. Eta handa interesgarria DIPC-k eskatu didala larunbatean gai horri buruz hitz egiteko. Unibertsoa eguzki perfektu bat izango balitz bezalakoa da. Gure eguzkia bera baino perfektuagoa da. Oso gainazal laua du. Eta hainbat urtez aztertu ondoren, gure taldeak erakutsi ahal izan du badaudela variazio txikiak unibertsoaren gainazal horretan. Eta badira oso variazio txikiak, baina horiek fluktuazio batzuk erakusten dituzte mekanika kuantikoan aztertzen diren horiek. Eta horiek unibertsoaren hasieran ere gertatzen hasi ziren, eta pixkanaka variazio horiek galaxia kluster eta bar bihurtu dira, izarrak eta bar bihurtu dira. Beraz, hori unibertsoak egin duen zerbait da. Imperfekzio txiki batuk ditugu, unibertsoan eta horregatik da, leku interesgarria, imperfekziorik gabe ez litzateke ezer existituko. Jarek galdera orokor batekin goaz orain, 32.
San Adrián Institutua baita ere Bilbon. Dona Strickland. Zeintzuk izan dira buruan dituzun proiektuen ideiak etorkizunera begira? So, I have a few. I still try to make pulses short. Hainbat proiektu ditut gogoan, pultsuak laburragoak izateko ahalegin horretan nabil, ari naiz ere azelerazio laserraren asmatzailearekin ere elkarlanean, eta ikusi dugu munduan potentzia handiena duten laserretan ahalegintzen ari direla azelerazioa lortzen, energia asko lortzeko, eta berak nahi du agian ez hainbeste areagotu abiadura hori, eta egingo duguna da zuntzari aplikatu azelerazio hori eta ikusi ea erradiazio hori tumore bati aplikatu diezaiok egun gehiena erauzi ondoren kirurgiaren bidez. Proiektu horretan abil orain. Orokorra. Orokorra berriz? Venga, jarraituko dugu orokorrak. Hausnartzen 15. Miguel de Unamuno, Bilbotik. Eta hau guztientzat. Agian Pedro zeurentzat ere. Lau bost urte barru, guk karrera amaitzen dugunean, zein esango da egongo den ikerkuntza eta lan erronka fisika arloan? You want to begin or you? Who begins? You. Hasi nahi duzu, ala nora hasiko da? Hopefully we don't know. Tira, nik esango nuke ez dakigula zientzia etengabe ari delako aldatzen. Eta iruditzen zait gure joera nabarmenegia dela, eta badugula beti norabide berari jarraitzeko joera hori, ezta? Deskubrimendu edo aurkikuntza beraren atzetik joaten garela. Eta hori agian saiestu beharko genuke, 100 urte daramatzagu mekanika kuantikoan ikertzen, eta ez dakigu asko oraindik horri buruz. Ez dakigu partikulez ari garen, uhinei buruz ari garen, argiak zer nolako jarrera duen, ez dakigu beraz. So the answer is you keep. Galdera, uste dut izan daitekela, galdera honentzako erantzun honena izan daitekela burua irekita eduki behar dugula, ezta? Zabalik egon behar garela orain, ni DIPC-en ari naiz elkarlanean, eta nire lankide batzu Hong Kongen ari dira lanean ere. Teleskopio bat erabiltzen ari gara, galaxia multzoak aztertzeko, eta badaukagu lente bikoitzaren moduko zerbait. Galaxia batzuk erabiliz oso urrun dauden beste galaxia batzuk aztertu ditzakegu. Proiektu honek oraindik bide oso luzea izango du, eta pentsatzen dut zuek unibertsitatea amaitzen duzunerako egongo direla. Beste proiektu berriak, eta niri benetan hemen aipagarria iruditzen zaidana da ez jakintasuna, ez? Badaukagu dakiguna eta inguruan ez jakintasun hori guztia, hau da ez dakiguna. Eta gero eta gehiago dakigu, baina orduan eta gehiago dakigu, gero eta gutxiago dakigula, bai? Amaigabea da, zientziarenak oraindik ez du egin bide luzea du aurretik. Gutako batzuk osotasunaren teoria bat lortu nahiko genuke, baina hori oraindik ez da iritsiko. Eta oraindik ez dakizue, baina duela urte batzuk ez zegoen smartphoneik, bai? Beraz gauzak aldatu egiten dira, beti. Es como un principio de conservación. Energiaren kontserbazio printzipioa bezalakoa, ez? Ez jakintasunaren kontserbazio printzipioa, ez? Inkontzientea dena, kontzienteki ez jakina izatera igarotzen da, ez? Pixka bat, Georgek esaten zuenaren arira, ez?
badirudi zirkuloetan gabiltzala, ez? Jakintzaren, ezagutzaren zirkuloa txikia denean, ez jakintasunaren zirkuloa, inguruan dagoena ere txikia da, zenbat gehiago jakin, orduan eta handiago ere kanpokoa. Beraz, iruditzen zait, esmuten printzipio bat dugula horrez, zenbat eta handiagoa ezagutza, orduan eta handiagoa ez jakintasuna. Ondo baderitzuzu? Bibliografia. Hori, pentsatzen nuen. Perfecto. 35. Ipintza, Bergaratik, Donna Stricklandentzat. Ser mujer la abierto muchas puertas. Emakume izateak ate asko ireki dizkizu edo itxi egin dizkizu. Okay. I always am an optimist. Ados. Bueno, ni berez optimista naiz, eta orduan ikusten ditut gauza onak, alderdi onak. Graduko ikaslea nintzela, ikerketa proiektu batean nenbilen lanean, eta uda guztia eman nuen diodo batekin, hori funtzionarazten saiatzen, utxeko ganbera batekin, bueno, udara guztia horretan eman nuen, eta egun batean erori egin zitzaidan, eta hor ikusi nuen lurrean botata, eta metal tantatxoak ikusten nituen, diodoa oso txikia nuen, eta ezin nuen bereizi metala eta diodoa, ezin nituen bereizi. Eta ni nintzen emakume bakarra, talde hartan. Eta bazeto zen ikaskideak, eta esan zidan, baina zertan ari zara? Eta anak makortu ziren, lagundu nahi ziaten diodoa bilatzen, eta nik esan non, bueno, gizona izan maniz lagunduko lidakete, ni pentsatu nuen ezetz, beraz, iruditzen zait kaltetu beharrean lagundu egin didala emakume izateak. Jarraitzen dugu zientziarekin, zientifiko-tekniko. Aurrera goaz. 78, 7 Zumaira goaz. Eta danentzat. Question is for everyone. Eskerrik asko. Fisikaren inguruan aztertzeak mundu hau eta ezagutzen lagundu dizu? Both. Yes. Do you fly on a magic carpet? Baiet esango nuke, nola egiten dugu egan alfombra magiko batean edo hegazkin batean. Zer da fisika eta zer da magia. Fisika ulertzeari esker, zubia ditugu, baita ingeniarien lanari esker, noski, badaukagu ere mikrokirurgia, komunikazio bideo beak ditugu, denetatik dugu. Pentsa, zer nolakoa izango litzateke elektronikaren eremua ezagutu ez izana. Gure bizitzak oso desberdinak izango lirateke. Magia berez ez delako existitzen, beraz, erantzuna da bai fisika ikastari esker askoz hobeto ezagutu ahal izan dugu gure ingurua, eta lehen egin ez genitzaken gauza asko egiteko aukera eman digu. Gizaki gisa gure bizitza aberatsagoa da, baina badugu ere kalte handiagoa eragiteko arriskoa, beraz, bi alde ditu, argia eta argi ilunagoa. For physics today, you know. I agree. I mean, I think we live longer now, and bai, ados nago gaur egun gehiago bizitzen gara, urte gehiago. Fisika ulertzen dugulako, baina baita ere biologia hobeto ezagutzen dugulako eta ulertzen dugulako, eta askotan gure buruari galdetzen digu, merezi al du hau ikertzen jarraitzeak. Nire ustez beti balio du ezagutzak, eta gero etika behar dugu, jakiteko ea dakiguna erabili nahi dugun ala ez. Baina galdera hori ez da fisikariei dagokiguna, fisikario beti jakin nahi izaten dugu dena. Orokorra? Galdera orokor bat egin jarraituko dugu, 19.
Santa Maria ikastetxea Portugaletetik. Eta guztiek zuzenduta. En algún momento momenturen batean pentsatu zenutuen zuen lanak garrantzizko eragina izango zutela gizartean? I was very lucky, I mean, as a graduate. Nik zorte handia eduki nuen doktore gai nintzela, oso proiektu interesgarrian parte hartzeko aukera izan nuen. Eta doktore gai nintzela, ere gonbidatu egiten ninduten hitzaldiak ematera, eta abar, baina noski. Arrakasta izateko askotan izan behar duzu porrot asko bildu behar dituzu. Nik egia esan ezin nuen imaginatu zer inpaktu izango zuen nire ikerketa arlo honek. I was working hard and doing science because I wanted. Nik lan handia egin nuen eta zientzian egiten nuen lan gehiago jakin nahi nuelako eta nire ekarpena egin nahi niolako. Oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan eremu honi maila handiko lankideatza bat egin nahi nuen gure mundua eta beste mundu batzuk hobeto ezagutu ahal izateko. Guk badugu benetan lantalde bikaina, milaka pertsona aritu dira lanean, hainbat hamarkadatan, garatu ahal izateko gaur egun dugun unibertsoaren eredu deskribatzaile oso zehatz hori edukitzeko, eta nik horri nire ekarpentsoa egin nahi nion. Egia da, ni egiten ari nintzenak interesa pizten zuela, eta hori beti dago ongi, baina guk Kobe satelitearekin ikusi genuena, oso aurkikunde garrantzitsua izan zen. Eta horren ondorioz, arreta handia gure ganatu genuen Espainian adibidez, iritzi publikoak interesa handia izan zuen gure lanarekiko, prentsaurreko ugari egin genituen, eta bagenuen Mexikarra zen ikasle bat, eta berak itzultzaile lanak egiten zituen, nik esaten nuen gaztelaniara itzultzen nuen, eta bera ere itzultzen zuen, eta bera ere askotan gonbidatu zuten, hitzaldiak ematera benetan interesa handia piztu zuelako. 1982an izan zen hori. 82an barkatu, 1982an. Eta, interes handia piztu zuen, gero Nobel saria iritsi zen, eta horrek ere interes handiago erakartzen du, baina nik ikerketan jarraitzen dut badira, olatuak bezala, ez da, iristen dira, eta hortxe duzu interesa. Grafikoa handiek, guazen galdera biografiko batekin, 73, 7-3. Jesuitak indautzutik Bilbao, Donarentzat, Donastik. ¿Tuvo usted siempre claro que... Betidanik argi izan duzu gizon bate bezain beste aukera zenituela zure lorpenak lortzeko, prozesuan lagunak eta senideek eskaini zute beti babesa eta konfiantza izan duzu haien aldetik? Entiendo los traductores, sí. Un poco más lento, repites un poco más lento, por favor. Pixka bat mantxoago irakurri, mesez, nik irakurri ezaket. Ez, irakurri, baina mantxo, bai? Badirudielako itzultzaileak ez dutela heldu, ala, bai. Betidanik argi izan duzu gizon bate bezain beste aukera zenituela zure lorpenak lortzeko, prozesuan lagunek eta senidek beti eskaini aldi zute babesa, eta haien konfiantza izan duzu, primera. Yes, I always, I never thought, because Bai, nik egia esan ez dut inoiz pentsatu emakume izategatik ez nuela aukera berdintasunik izango ni gaztean nintzela, mugimendu feminista oso garrantzitsua zen eta indar handia zuen.
Nire amaren kasuan, berriz, berak matematika ikasketak egin nahi zituen, baina ez zioten utzi. Eta berak beti esaten zuen, ez utzi inorri esaten zer egin dezakezun eta zer ez, beraz, konfiantza betianik eduki nuen. Bera matematikak ikasi nahi zituen, ezin izan zuen, eta niri betianik esan zidan, zuk ikasi nahi duzuna. Eta nire ikaskide guztiak gizonak ziren, baina denek oso ongi tratatu ninduten. Eta ikasketekin jarraitu nuenean, eta doktore gai izan nintzenean ere, esan beti zorta handia izan dut, beti tratatu naute oso ongi, betianik izan dut ere lagunen, lankideen, senideen babesa. Orokorra? Be. General question 72, Mendebaldea, Vitoria Gasteizetik, baina esfortzuarekin go. Zaudeten tokian egoteko esfortzu handia egiteaz gain beste amets batzuei uko egin behar izan duzu eta maiten dituzuen gauzak alde batera utzi, zeintzuk izan dira amets horiek eta asko kostatu zaizue ustea? Yes. But say jukes. Bai. Short. Bai, oso labur erantzuko dizut, bai. Niri izugarri gustatzen zait bidaiatzea. Beraz, alde horretatik zoragarria izan da, bai? Gauza asko egiteko aukera eman dit. Eta noski, adibidez, nire seme-alaba txikia zirenean gustatzen zitzaidan haiekin afaltzea, eta ez diot egin behar izan uko handirik gauza handirik, gauza gehiagiri ez dut horrela sentitzen. You don't want to add anything else, no? Zerbait erantzi nahi duzu edo zure bai horrekin jarraituko duzu, ez nire erantzuna da, bai. Eta benetan zerbait lortu nahi baduzu eta horretan zure gogo guztia jartzen baduzu beste gauza batzuk utzi behar dituzu alde batera. Eta Nobel saria iristen da eta aukera handiak ematen dizkizu, baina gauza asko ere kentzen dizkizu. Galtzen dituzu gauzak ere. Zaila da. Gaztetan gurasoek esaten dizute dena egin dezakezu, nahi duzun guztia egin dezakezu. Baina zerbait egin nahi baduzu, eta hori ongi eta zoragarri egin nahi baduzu, zure arreta guztia eskaini behar diozu, buru belarri jardun bartzara. Galdera zientifiko bat adibidez, orain? Bai. Berrogeita bata. Ategorri, erandiotik. Smooth profesoren entzat. Difficult. It's a good one. En tu opinión, Zure iritziz, zen izan da kosmologiaren historian iragana eta gero markatu duen aurrerapena, eta zen izango da etorkizun hurbilean egingo den aurkikuntzarik garrantzitsuena? There are several things you can think about that were key. Gauza asko bururatzen zaizkit badaude, kosmologian gakoa diren aurkikuntza batzuk adibidez, unibertsoaren edapena, eta lege unibertsalaren formulazioa, ez da, lehenengo lege hori guztiz unibertsala dena, datuetan oinarritzen dena, eta hori bere horretan bada gauza guztiz liluragarria, ez da, oso aurkikuntza handiak dira. Eta, adibidez, astronomoen lana ikusita, jakin ahal izan dugu galaxia edatzen ari dela. Eta horren arira, ere beste zenbait aurkikunde geratu dira. Mikrouinena, isotropiarena, badira urrats handiak aurrera egiten laguntzen digutera. Beste asko daude, oraindik emateko, adibidez, unibertsoaren eta materia ilunaren aurkikuntza, unibertsoaren azelerazioarena,
Eta horrelakoak jakiten ditugunean gure pentsamendu osoa iraultzen da eta horrek bide ematen du gauza gehiago jakiteko eta aurkitzeko. Eta gauzak horrela joaten dira, ez? Gero gora, gero albora. Eta gero badaude ere kontsolidazio aldi luzeak, beraz zaila da iragarpenak egitea. Zein izango da hurrengoa? Tira, batek daki. Batek daki zer gauza aurkituko ditugun, egon daitezke aurkikunde handiak, baina agian ez dute eraldatuko unibertsoari buruz dugun ikus molde hori. Ikusiko dugu zer nolako aurrera pausoak gertatzen diren, eta adibidez mekanika kuantikoaren izatasun hori ulertzea funtsezkoa izango da komunikazio kuantikorako. Adibidez, noski zalantzari gabe, alderdi konputazional guztiarentzat pixkanaka iritsiko zaigu hori, baina oraindik ez dugu ulertzen ere adibidez espazio denboraren izatasuna guztiz, eta arlo horretan ere aurrera pausoak eman dira, pixkanaka, adibidez, unibertsoaren sorrerari buruz, ere gero eta gehiago dakigu, gauza pixkanaka jakiten ditugu eta batzuetan zortea izaten dugu, zorte kolpeak iristen dira, baina guzti hori elkartzen dugunean gero eta hobeto ezagutzen dugu mundua. Eta gogoan izan behar dugu gauza pixkanaka jakingo ditugula, ezin dugu dena bat batean jakin. Gauza gertatzen dira, lan egiten dugu, gero zortea dugu, eta horrela pixkanaka, gero eta gehiago dakigu, gero eta gehiago ulertzen dugu, eta ahalegin horretan jarraitu behar dugu. Ekarpen guztiak direlako onuragarriak. Eta nik ikasleak animatzen ditut proiektu berrietan jardutera. Eta nik beti esaten diet. Nik beti esaten diet, beraiek esaten jatenean, zuia da egin duzu errazena orain lan zailena utzi diguz esaten. Agian ez da inerraza izango, baina pixkanaka aurrera pausoa gertatuko di. Yo no puedo añadir nada. Nik ezin dut gaitutako ezer erantzi. Gure lankide eta DIPC-ko irakasle Smutek esandakoari, baina Stephen Hawkingek zera zioen, edo zera esan zuen behin. Smutek eta bere taldeak isotropiari buruz aurkitutakoak, Hawkingek zioenez, bazen mende honetan eta ziurrenik zientziaren ibilbide osoan egindako aurkikunderik handiena. Gogoratzen duzu? Ordaindu egin nion, hori esateko elkarre ezagutzen genuen. Eta nik esan nion nahizu, zure urte betetzean, esan behitu, emango dizut bidaitxo bat, zeroke gazkinean, eta zorigarria izan zen berarentzat, bere gorputzaren askatasuna sentitu zuelako, ez da? Flotatzeko aukera izan zuen, eta beraz horren ordainetan, hori esan zuen nire aurkikuntzari buruz. Pedro, zer iruditzen telefonikako saria banatzen badugu orain? Haula egiten dugu deskantzito bat. Eskatuko diot mesedez Javier Benitori egotzeko berriz, eta ikusiko dugu. Now is the prize. Jaso ditugun galdera guztiak izan dira zoragarriak. Telephone company gives a prize. Baina bat aukeratu behar zen, eta orain jakingo dugu zein izan den. Ez dut spoilerrik egin nahi. You're too late for that. You should have sent it before. Berandu zabiltza, lehenago bidali bartzen nuen. Creo que la leerán ellos, pero para que digas cuál es. Zuk esan behar duzu eta pantailan agertuko da. Venga, pues... Ados, saritutako galdera da, 134. galdera. No sé quién la tiene, pero... Ez dakit nor duen, baina duenak igo dadila eta irakur dezala hemendik.
Paula, muy bien. Pasa. Dale tú adelante. Bueno, enhorabuena, lo primero. Gracias. Al revés. Así. Ondoko erradiazioa isotropikoa bada, zergatik sortu ahal izan da unibertso anisotropiko bat. Nola zer daitezke unibertsoaren mugak eta haren forma kartografiatu edatzen ari bada, eta soilik barrutik ikus badaiteke? Very good. Actually, I like this question. I like this question so much. Oso galdera interesgarria egia esan, asko gustatu zait galdera eta sari bat emango diot. Oso galdera ona egin duzu. Hauek dira motibatzen nauten gauzak. Hau da, nik nire ikerketak hasi nituenean jakin nahi nuen zerbait, mikroginen inguruan hasi nitzenean lanean, unibertsoa edatu egiten dela, baina biratu ere egin daitekeela. Eta errotazio hori ikus egiten zen, ze ekuatorean ikusten dira, galaxia urrunenak beste modu batean mugitzen direla poloekiko. Beraz, ikus daiteke hor alde hori. Ikasle bat izan nuen, Angelika ezkondu zen doktore gai batekin, ikasle hau Brasilgoa zen. Eta baita ere Espainiako doktore gai bat izan genuen, eta izugarri gustatzen zitzaizkion gai hauek, baina gogoratzen ez nire Brasilgo ikaslea azterketa bat egin zuen. Jakiteko zer gertatuko zatekeen, unibertsoa etengabe edatzeaz edatu ordez, imaginatu kubo bat dugula. Eta identifikatzen dugu zati bat bestearekin. Hau da, ertz bat bestearekin. Zer gertatuko zateken imagina dezakegu kafe etxe bat ispiluez inguratuta. Nola jakingo genuke non bukatzen den kafetxea edo ea harago doan. Oraindik ere harago existitzen den eta erantzuna da, alfombra begiratu behar da, hor gandortxoak baldin badaude edo alfombran, orduan gutxienez 2 edo 3 zelula hartuko ditu. Beraz, azterlan bat egin zen eta ondorioz atera zen unibertsoa odeiertzaren, baina 180 baino gehiago dela guaino iritsi diteken argia. Beraz, erantzuna hauxe izango litzateke. Hau da, aztertu daiteke, doktore gaia izan zaitezke, karrera egin dezakezu, hau dana aztertzen eta galdera honi erantzuten, oso ondo pasa dezakezu, bizitza. Wow. You stand up for the picture. También para... A foto, please. Pedro. Yeah. Yes. You be in the middle, though. You're handing the gift. My hair? Zorionak, Paula. Jarrai dezagun zorionak, Paula, oso galdera zoragarria eta oso erantzun bikaina ere. Zeiru ditzen, Pedro, jarraitzen dugu orokorrarekin? Bai? Bai. 79. Abadiño. George. It seems the machine wants you to work a lot. Gaur asko lan egingo duzu, galdera asko egokitu zaizkizu. Bai, hori gertatzen da unibertsitateekin beti lanean jartzen zaituzte egun osoan, etengabe lan egin behar duzu. ¿Cuál ha sido su principal referente en la ciencia?
Biontza da. Galdera oso interesgarria iruditzen zait. Nire irakaslearen zatoikoa izango zen galdera izan zen, gure eredua normalean irakasleak izaten dira. Suerte handia izan dut bizitzan, irakasle, mentore, eredugarriak eta oso onak izan ditut, eta gaztea zarenean, Madame Curie, Einstein, holako pertsonak ziren nire ereduak, baina gero, bilakatuz zoaz bizitzan, eta ereduak dira zuk ezagutzen dituzun pertsonak. Kontaktua duzun pertsonak. Eta nolabait, dena Einsteinen bukatzen da. Hor bukatzen da guztia, nik eredu asko izan ditut nire bizitzan. Baina eredu errealak ere bai, kontratatu nauen jendea, nirekin batera lan egin dutenak, Luis Andres bezala. Eta haren aita, medikua zen Mayo klinikan, eta oso pertsona interesgarria da zentzu askotan. Eta ark erakutsi zidan, zientzia egiteko gure buruan konfiantza izan behar dugula. Eta hori horrela da, gauzak egin behar dira, hau da, igeri lekura bota behar duzu zure burua, eta akatsa egiten duzunean, hankasartzen duzunean, pentsatu nola konpondu dezakezun, nola zuzendu dezakezun egin dezun akatsori. Pertsona asko uste dute gauzak ondo egiten ari direla, gizonak, baina emakumeek aldiz asko ere gehiago egiaztatzen dituzte gauzak, ez dira, hainbeste filo emakumeak. Prozesua oso desberdina da emakumeen eta gizonen artean, kuriosoa da. Pertsonek eta gero ere kulturaren arabera, nik eredu asko izan ditut, bai irakasleak, baita ere aurreko belaunaldietako ereduak ere izan ditut. Orain, doktore genealogia oso bat dugu, eta aztertu dezakezu nork zuzendu zuen zure tesia, eta gorago nork zuzendu zuen aurrekoaren tesia. Horrek guztia genealogia oso interesgarria sortzen du, ze tesia zuzentzen digun irakaslea ere gure eredu izan daiteke. Zientzialari asko daude, ahoz erakusten digutenak liburuak bezain beste edo gehiago eta guztiak dira eredugarriak. Bai, nik Maria Goldberg-Meyer aipatuko nuke, nire tesian aipatu nuen. 1931an argitaratu zen haren artikulu bat. Nik uste nuen gizonezkoa zela. Eta egia esan pentsatu nuen, gizon batek idatzia zela, gero kontratu nintzen, berea zela lana, idatzitako artikulua. Eta gero aldizkari optiko batean ere irakurri nuen, aldizkari bat eta pixka bat gehiago ezagutu nuen bere historia, bere senarrari ere jarraitu nion, harrigarria zen, ze berari ez ziten bere lan zientifikoagatik ordaintzen, 50 urte zituen, eta inorgetzen ordaintzen, eta laborategi batean lan egiten zuen, eta niri benetan sinestezina iruditu zitzaidan. Idazkari lanak egiten zituen, blogo lanak egiten zituen, eta fizikaren bide hau hartu zuen, dibertsioagatik, semelak ere bazituen, eta nik uste du bere bizitza zoragarria dela, hau da, persona beti fizikai horren beste gustatzea, eta gozamen utxagatik besterik ez egitea, izinestezina iruditzen zitzaidan, beraz, niretzat bera da eredu eta jarraibide, horregatik. Whatever. Okay. Duzun bezala. 73. Miguel de Unamuno. Donna, your turn again. Zirkuitu fotonikoak, zirkuitu elektronikoak baino erabilgarriagoak izango diren uste duzu, edo ez? Okay, so, and I've
Nik beti esaten dut, fotonika dela 21. menderako teknologia eta konputazio optikoak atzera eta aurrera doa eta gaur egun goraka doan arloa da. Eta badago silizio fotonika bat arrakasta handia izaten ari dena gaur egun. Ez dakit teknologia hori izango ote den, kalkulok egingo dituena, baina datu zentro batean milioika laserrak daude. Elektroiak dira hain zuzen ere kalkulok egiten dituztenak, baina informazioa fotoiek eramaten dute. Beraz, fotoiak oso garrantzitsuak dira arlo honetan. Eta ordenagailuak ditugu, supereroalak dituztenak, eta konputazio ahalmen izugarria dutenak, baina fotoiak beti egongo dira hor, beti izango dira ordenagailuen parte, baina ez dira kalkulak egiten dituzten elementuak. Bazen horren galdera batekin. A ber, zer daukazuen. 59 Fatima. Ikastetxea Bilbotik eta denentzat. Kom. Zein izan da aurre egin behar izan duzuen erronkarik handiena? I'll start. Obviously. Ni hasiko naiz. Bale. Emakumea izatearekin zerikusia duten gauzak, zientzia arloan bereziki. Lehen oso emakume gutxi geunden zientzian, gaur egun gehiago gaude. Normalean gizonezkoekidekin lan egin behar izaten dugu. Eta hori izan da behar badan niretzat zailena. Hau da, ez nuela kide emakumezkorik aurkitzen. Izan ere, uneren batean zientzialaria izatera utzi nion, eta onartu nuen beste lan bat, zientifikoa etzena, nire senarragatik. Hau da, nik nire senarrari jarraitu behar niolako, baina gero aurrerago berak ni jarraitu ninduen, eta berak lan bat utzi zuen niri jarraitzeko, beraz, orain gauzak hobetuz doaz. Okay, so I have one. Bai, erronka oso begibistakoa jende askok ezagutzen duena. Kobe satelitea diseinatzen ibili ginenean, denbora asko behar izan genuen. Ze hasieran satelite txikia izan bertzuen, baina gero beste lankide batzuk etorri ziren beste proiektu batetik, edo batzuetatik, eta orduan talde askoz ere handiagoa bihurtu ginen, eta satelite askoz ere handiagoa egin behar izan genuen, eta askoz ere denbora gehiago aterratu genuen. Eta azken prestalanak egiten ari ginela, satelitea jaurtitzeko arazo bat sortu zen, suziri espazialarekin, eta gelditu behar izan genuen proiektua. Eta urte batzuetan ezin izan genuen ezer jaurti espaziora, NASArekin arazoak izan genituelako, ni talde oso banuen, denak prest genuen, satelitea prest zegoen, nahi genuen jaurti, baina ezin izan genuen jaurti, eta hori une oso gogorra izan zen niretzat. Europara etorri nintzen, saiatu nintzen, Europako Espazioko Agentzia konbentzitzen, beraiek jaurtiz ezaten nire satelitea NASA nirekin haserretu zen, baina nire nintzen NASako langilea, taldeko batzuk bai, baina ni ez. Baina noski konturatu ziren, bai ala bai egingo genuela, edo alegindu egingo ginela behintzat. Eta ez bazen NASarekin, orduan Europarekin edo Errusiarekin egingo genuen. Eta esan ziguten NASatik, bale, egingo dugu, esperimentu bat egingo dugu zuekin guztiekin, eta jaurti egingo dugu satelitea, suziri
normal batean, ez suziri berezi batean sateliteak jaurtitzeko esperimentu bat zen egia esan. Eta lortu genuen, eta gainerako guztia badakigu guztia gertatu zen. Hau da, sekula ez jaurti satelite bat errusiarrekin, aholku bat zuentzat. Hori da egin dezakezuen gauzari txarrena, sekula ez jaurti satelite bat errusiarrekin. Bide bat ez esaten dizuet, baina erronkak beti daude noski, eta ikertzailean naizen aldetik, horiei egin beharko diezue. Aurre, hori lanaren parte izango da beti. Egun da mazazpi. Txorierri institutua Deriotik. Eta denei zuzen dugu egin. Bai, ja dago eginda, baina uste duzu inoiz beste planeta batean biziko garela, eta bai bada, zenbat urte barru. I think that's more for you than me. But, Uste dut galdera hori zuretzat dela, George, ez niretzat. Bai, galdera hori Didiari galdetu beharko genioke, gaur arratsalean hitz egingo du Donostian. Ez dakit posible izango ote den. Ez dut uste nik neuk hori ikusiko dudanik, zuek behar bada bai, baina nik esango nuke nik ez dudala holakorik ikusiko. Hau da, pertsonak, gizakiak bialtzea Martera, eta gero bueltan ekartzea, hori oraindik ia ezinezkoa da. Eta ze gertatzen da, ze gertatuko da, zerbait pasatzen bada, adibidez osasun arazo baduzu, eta medikuren batekin hitz egin behar baduzu lurrean, eta erantzun bakoitzak 8 minutu behar balin badu iristeko. Faktore asko hartu behar dira kontuan, ez bakarrik posible da bizitzea planeta batean, kontuan hartu behar da ere bizitzaren kalitatea zen izango litzateken. Okay, so I have a personal prejudice. Nik aurre iritzi pertsonal bat dut hemen. Baina uste du posible izango dela beste planeta batzuetan bizitzea. Hemen, eguzki sistemaren barruan. Baina bakarrik uste badugu hori dela garrantzitsuena guretzat. Guretzat hori baldin bada gauzari garrantzitsuena, orduan gizakiak bai iritsiko direla beste planeta batera. Baina egin dezakegun gauza bakarra da, giza obuluak izoztu, anti-erradiazio pantalla batekin, eta obulu hauek fertilizatuta daudenean, krionizatuta bidali robotekin beste planeta batera. Karo, robotak itzal eta piztu daitezke, hori erresagoa da, beraz asko ere zentzu handiagoa du. Adimen artifizialeko sistemak bidaltzea obulu hauek zaintzeko, jadani fertilizatuta daudenean, baina ari gara diru asko hitz egiten. Hau da mundu osoko barne produktu gordinaren erdia, baina egin daiteke. Bai? Galdera biografiko bat egin jarraituko dugu. 75. Minas ikastetxea berriz, Barakaldotik, eta George Smoot, profesoraren zala. COVID proiektuan lanean hasi zinenean, inoiz pentsatu zenuen halako aurkikuntza esanguratsu bat egingo zenuela? Of course. Jakina. Bai, broma da. Nik horregatik erabaki nuen nire ikerketa eremua aldatzea. Lehen unibertsua aztertzen du mikroskopioen bitartez. Baina nik erabaki nuen nik aztertuko nuen eremu berria asko ere garrantzitsuagoa zela. Garrantzitsuagoa zen unibertsoa eskala handian ikertzea eta ez eskala txikian. Milaka pertsona zeuden jadanik partikulen fisika lantzen, baina zenbat pertsona ari ziren kosmologia aztertzen, beraz nik nekien gai baldin banitzen nire lana ondo egiteko, orduan ekarpen oso garrantzitsua egingo niola nire eremu berriari. Horixe da bilatu behar dena.
Eta horregatik nire ikasle beti esaten didate, zuk egin duzu beti lan errazena, etzen bat ere erraza izan. Hau da, hori da, Estatu Batuetako mendebaldera joatea bezala 1600ean, hori etzen bat ere erraza. Nik banekien zerbait egon bazegoela. Eta nire barrualdean, ni barruan fisikaria naiz. Izugarri maite dut fisika eskolak ematea. Nik politikarientzako ikastaroak eman ditut, fisika ikastaroak politikarientzat Berkelein esate baterako. Baina zientzia ulertu beharra dago, denok ulertu behar dugu zientzia. Baina baita ere, ulertu behar dugu, badugula zerbait ikusten dugula, eta iruditzen zaigula errealitatea dela, eta fenomeno berbera behatzen duten guztiak, beti emaitza berberak ikusiko dituztela. Baina gainera ulertu behar da, gu izakiak garen aldetik, huts egin dezakegula, eta oker egon gaitezkela, eta horregatik erabili behar dugu, CEO bikaitzaren metodologia huts egin baitezakegu gizakiak garen aldetik. Ni konfiantza nuen unibertsoan, benetan egon bazegoela, sinesten nuen, eta obeditu egiten ziela lege zehatzei. Baina nik apustu bat egin behar izan nuen, horren apustu egin behar izan nuen. Orokorra hondik bitzua zaizu. Larogeita zazpia. Itxaropena ikastola Trapagaranen. Eta denaita. I think Pedro should have to answer. What was the question? It's coming now. Uste dut Pedrok ere erantzun barko lukela galderaren bat, ez? Artikuluak argitaratzeko jasotzen duten presioari buruz, uste duzu euren ondorioz iruzur zientifiko handitzen ari dela? Galdera ona, bai. Nik uste dut arazo oso garrantzitsu bihurtu dela. Ni hasi nintzenean zientzialari gisa lanean, etzen indizei buruz hitz egiten, aipuei buruz hitz egiten, ze inpaktu zituen gure artikuluak, zenbat aldiz aipatu gintuzten, etzen horri buruz hitz egiten. Nik argitaratu nuen artikulua, zeinaren bidez irabazi nuen Nobel saria, ez dut usteraren 2 urtean aipatu egintzela argitaratu ondoren. Etzen ere argitaratu inpaktu handiko aldizkari batean. Gaur egun hori porrot bat izango litzateke, ni izango litzateke galtzaile bat. Baina gaur egun oso erraza da estatistika horiek izatea, zifra horiek izatea, oso erraza da besteak epaitzea. Zer egin behar dugu? Zifrak behiratu besterik ez. Eta orduan galdu egin dugu pixkat kontrola, galdu egin dugu epaitzeko gaitasuna almena jakitekoa, ze artikuluk adierazten dute zientzia ona eta zientzuk ez, eta modu hobea bilatu behar dugu gure kideak epaitzeko nire ustez. Hau da, ez da bakarrik emaitza askoak ez argitaratzea kontua, hemen arazo gehiago daude horren inguruan. Okay, this is something I'm actually... Ni nahiko molestatzen haunek egia esan, benetan molestatu egiten hau, eta gainera desente hau da iruzur zientifikoak. DIP-izeko lankide batzuekin eta Hong Kongko beste lankide batzuekin, behin James Webb teleskopian lanean ari ginela. Nik ez da baida asko izaten ditut gai horren inguruan lankide askorekin. Han erabaki zuten irudiak argitaratzeaz gain, datuak ere argitaratzea, irudi hoien datuak, eta NASA, astero, txosten bat argitaratzen du, eta teleskopioarekin ikustako guztiaren ibilbide bat egiten du. Eta haiek datuak argitaratu zituzten. Eta argitaratu zituzten
ez diotelako lehentasuna eman nahi inori. Beraz, mundu guztiak du teleskopiorako sarbidea. Baina irudi guztien datuak ere argitaratu zituzten. Horrek molestatu egiten, zergatik? Guk aztertzaileak ditugulako, doktoregaiak ditugu, ikaslak ditugu gure taldean, gainera bat dugu Hong Kongoa, beste estatu batuetakoa, eta leku askotakoak ditugu. Eta guk ikasle hauei erakutsi nahi diegu nola jarraitu metodo zientifikoa. Eta gero dugu NASA datuak argitaratu dituztenak egiaztatu gabe, iragazi gabe, filtratu gabe. Irudiak hartu eta aste betera egiten dute argitalpen hori. Eta horrek asarrarazten hau egia esan. Eta gero gure taldeko kide bat, hain zuzen ere, ark erabaki zuen, ark azterlan oso bizkorra egin zezakeela galaxia horien inguruan, idatzi zuen artikulu bat oso bizkor, bidali egin zuen, gainerako kidei bidali ziren, jarri zuten denak bere izenak artikuluetan eta argitaratu egin zuten artikulu hau. Eta taldeko beste kide batek sinatu ere egin zuen artikulua, harekin batera, besteekin batera, Euskal Herriko Unibertsitatean, ez arketzuen sinatu berak esan zuen, ez kalitatea ez da nahikoa, eta nik ez dut sinatuko. Eta horrela ez da baidan hasi ziren. Eta nik engaldetu nion besteari zergatik sinatu duzu artikulu hori. Eta berak esan zidan, nik eruen arazorik nahi, eta gero, errebisioa pasako du, eta badaket hori ez dutela argitaratuko. Baina, bidatzen diren artikuluen 130, gero egilek beraiek esaten dute, jadanik ez dituzten artikulu horiek argitaratu nahi ez baitaude ondo egiaztatuta eta errebisatua. Eta gero, eta gehiago erabiltzen da adimen artifiziala, ikasleen aldetik eta ikertzaileen aldetik eta adimen artifizialak ez daki datu bat zuzena den edo ez, edo egiaztatuta dagoen. Nik uste dute hemendikan aurrera, gero eta gehiago, polemika gehiago izango ditugula, olako polemikak. Eta guk ikaslei erakutsi behar diegu. Artikulu bat sinatu aurretik, 4 gauza egiaztatu behar dituztela. Eta erantzukizuna asumitu behar dutela agertzen diren datu guztien inguruan artikulu horretan. Eta hori da, ikasle erakutsi behar diegun zerbait zientzialari izatea ez da bakarrik gauzak egitea, ez da bakarrik zientzia egitea. Hau da, denok erantzukizun bat dugu horren inguruan, zientziaren inguruan, gure kidegoa zintzoa izan dadin, eta zintzoak ezaten jarrai dezagun. Niri egoera horre guztiak asarrera zen ninduen, eta kide ugariri idatzi nien, esate baterako Parisko Unibertsitateko lankide, eta esan nien, zerbait egin behar dugu honen inguruan. Hau da, arazoa iruditzen zait. Egia da presiotik datorrela, argitaratzeko presio horretatik. Baina beste batzuek bakarra nahi dute bere artikulua agerdadin, izena agerdadin aldizkarian. Badira blog zientifikoak dituzten pertsonak, edo bideo zientifikoak argitaratzen dituztenak YouTubeen, edo hitz egiten dute egindako azken aurkikuntzez, baina ez dakigu zehazki, hau da, zer den egiazkoa eta zer ez. Yo tengo una... Nik galdera bat dut bientzat. George, zuk esan duzu, ikaslei erakutsi behar diegula, erantzuleak izaten. Ikaslei bakarrik, irakaslei ez diegu erakutsi berze. Irakasle asko daude beren izena jartzen dutenak paperretan eta artikuluetan. Besterik gabe, ez duzu uste. Galdera sinple bat. Hemen norrez da ikaslea, zu ikaslea zara, Pedro? Eta Dona ere ikaslea da, eta ni neu ere ikaslea naiz. Egia da, erantzukizun bat dugula denekiko, baita ere, kide aurreratuenekiko ere baina ikasle hitza esan duzunean ikuste dut irakasle asko gauza berbera egiten duela. Baina haiek ere ikasleak dira? Bai, nik lezio hau oso goiz ikasi nuen. Irakaspen hau nire lehen artikulua idatzi nuenan, zeinaren bitartez Nobel saria eman zidaten. Nire lankideak ere sinatu zuen, datuak biltzen lagundu zidanak, eta berak, nik nahi nuen bere izena jarri. Eta berak esan zidan, ez, hori ezakin behar, zuk lan duzu, zuk lan egin duzu, zuk egin duzu lan hori, eta nik bere izenak egin zuen artikulutik.
Eta orduan, nik lezioa ikasi bat dut, zuk ez baduzu ekarpen serio bat egin, sendoa egin, zure izenak eduk agertu behar artikuluan. Eta nik beti esaten dut, behin Nobel saria irabazi ondoren, mundu guztiak nahi duzu zure izena jarri beren artikula, eta esaten du, horrela ondo egingo diela edapen handiagoa izaten. Eta nik beti esan behar dut, ezetz. Nik arau bat dut, urrezko arau bat sekula usten ez dudana. Nik ekarpen sendoa egin behar dut artikulu batean bezala, ez dut sinatzen. ¿Cómo vamos de tiempo? Zer moduz goaz, denborarekin? Nahiko ongi. Bai, ordu laurden, 20 minutu, galderentzat, eta gero zuk laburpena egin dezakezu. Bai, badaukagu beraz, tartetxo bat beste galderen bat egiteko. Ados, 15 minutu, laburpena eta bokata jatera. Arrazkia. Vamos con la científico-técnica. Venga. Zientifiko-teknikoa egingo dugu? Bai, zientifiko-teknikoa. What do you rather have? A biography? Zer nahiago duzue, biografikoa, zientifiko-teknikoa? Edo zein, egitzazu hausaz. Eman. So I will go with science this time. Zientziara goaz. 72. It goes to Miguel Unamuno from Vitoria-Gasteiz, and you can all answer it. Zein izan zen Nobel sarira eraman zintuen ikerketaren inflexio puntua eta noiz sentitu zenuen benetan hain berezia zela? Do you want me to go first? Yes. Nik erantzungo dut horrena, ados. Inflexio puntua. Izan zen, eduki genuenean ideia bat, ez? Eta zeretaz konturatu ginen, zuk ideia bat izan dezakezula, baina pertsona askoren lana behar duzula. Eta gu hasi ginen lanean, zehazki pultsu laburreko laserretan, helburu batekin lortu nahi genituen, eta konpresio handia egin behar genuen, 100 batera murriztu behar genuen pultsoa. Eta, esan genuen, egin behar dugu, badaukagu zuntzaren egitura, badaukagu konpresorea, amplifikagailua jarriko dugu, eta goratzen du bilera batean, aretu ginela, pentsatzen ez, nola egin genezaken, zer egin genezaken, eta guztiok erabaki genuen, ez hori egin behar genuela, gero azkenean, gauzak ez ziren izan, hasieran pentsatu bezala, asko doitu behar izan genuen, hasierako planteamentua, baina inflexio puntua beste pertsonen lana izan zen, horrek eraman gintuen horretara. So I'm missing the translation for some reason, but I will answer a question. Ez dut entzun itzulpena, ezakit zergatik. Inflexio puntu hori noiz iritsi zen, noiz ikusi zenun, zegoela zerbait garrantzitsua, bai? Particular moment. This is really difficult to answer because not only were they Zaila da galdera erantzutea, are ginelarako Kobe satelitean, ez da, lanean 20 urte eman genituen lan horretan, hemen zaten asko jaio gabe zineten oraindik. Eta seginen lanean eta lan handia genuen aurretik, prozesua oso luzea zen, kalibratu egin behar genuen, datuak aztertu, eta nik banekien dozera aurkituta ere aurkituko genuena garrantzitsua izango zela. Galdera asko zeudelako, ez? Nola sortzen dira izarrak? Demagun unibertsua dagoela eguzkia bezain bero eta uniformea dela. Zer gertatuko litzateke hori horrela balitz? Beraz, zergatia daude eguzkiak, zergatia daude izarrak. Galdera asko genituen. Eta nik banekien gure ondorioak garrantzitsuak izango zirela unibertsuari izagokionez.
baina guk ez genekien zer aurkituko genuen. Zer aurkitu genuen, variazio batzuk zaudela, eta horrek eskalaren mendez zeudela, eta variazio horien propietateak ezoikoak direla. Eta hori etzen aurrez pentsa genezaken zerbait, ez? Zerbaitek susmoa piztu zigun hor. Eta orduan, ikusi nuen zerbait egin genezakela arlo horretan. Eta horrela, guk lan horretan ari ginela, gonbidatu genituen, hainbat pertsona, parte hartu zutelako, modu batera edo bestera, gure lanean, gonbidatu genituen, behin aurkikuntzak eginda, ikuste genuelako beraientzat ere esanguratsua izango zela. Eta, gai izan ginelako ere ikusteko gure proiektuaren bitartez zer gertatzen zen unibertsuan, oso denbora tarte zehatz batean. Ondoren, gure lanaren emaitzak, publikoki aurkeztu genituen, egin genuen prentsa aurreko bat, eta kazetari ugari zeuden gaur ikasleak zarete, mentzabetera, baina pagnituen kazetari ugari, galdera asko egiten, eta denek esaten zuten, wow, txundituta geratzen ziren. Eta asko esaten ziguten gauzak azaldu mesedez, modu ulerterraz batean, ez korapilatu gehiagia azalpenak. Eta ni sentitu nintzen, medikua kirurgia egiten ari direnean bezala, ez? Hor zaude, eta ari zara kirurgia egiten, eta begiratzen duzu, noren kirurgia egiten ari zaren, eta orduan ikusten duzu zure semea doala badela. Pixka sentsazio hori nuen, orduan, ulertu nuen zer implikazio zituen pertsona ororentzat gure lanak. Prentsa aurreko hartan, ez? Eta jendeak esan zuen, wow, eta nik esan nuen, wow, ez? Orduan ikusi nuen, benetan partekatzean merezi zuela. Oso hunkigarria izan zen, eta hori ez zaizu askotan gertatzen, ez? Horrelako zerbait aurkitzea bizitzan oso gutxitan gerta dakizuke. Horrelako aurkikuntza txundigarriak egitea. Eta oro har esango nuke izan zela gauza harrigarria, ez? Kazetarien erreakzioa, egunkarien erreakzioa, zenbat elkarrizketa egin nahi zizkiguten, telebistan ere egon ginen, jendea ohartzen zen, bazela gauza handia aurkitutakoa. Eta niretzat, adibidez, aipatzeko izan zen Washington Posteko editorearen erantzuna, ezagutuko duzu Washington Post estatu batuetan oso egunkari garrantzitsua, haren erantzuna niretzako oso deigarria izan zen, ez? Esan zuten, barkamena eskatzen dugu, ez genuelako jarri azalean, ez da? Ez digo eman, merezi zuen lekua, gure egunkarian berandu ulertu zutelako, zer garrantzia izan zuen prentsa aurreko hark. Zer aldea dagoen, ez? Gauza jakin edo barne sentimendu hori edukitzarena, zerbait dakizunarena. Egingo dugu beste bat, nik badaukat gero beste galdera bat, eta laburpena ondo dago. Zoragarri. Nik uste oso ondo bat, there has been some great questions. Beste galdera orokorra orduan. Okay. So we will finish with this one? Honekin amaituko dugu, amaitu ez, nik beste bat daukat. Baina erabili nahiko nuke moderatzailea izatearen privilegioa, galderak egiteko privilegio hori, hurrengo galderaren ondoren. Ongi, hurrengo egingo dugu. Galdera orokorra, 54. galdera, Mungiako ikastetxetik George Smoot-entzat. How come me? I'm afraid. Uste dut, denentzat funtzionatzen dola, zuretzat ezakete, ni alnaiz galderen beldur den bakarra. Ez ezagunaren beldur izan zara inoiz? Horixe da galdera. Nik beti izan dut jakimin handia ez ezaguna den horrekiko. Eta batzuetan, pixka bat zuhur jokatu behar duzu, ez da? Ez duzu eskua tigrearen ahoan sartzen aurretik makil batekin, gerturatu aurretik.
Eta nik, jakina dut gauzak nola funtzionatzen duten. Eta beti pentsatzen dut, beldurgarria bada ere, saiatu bartzarela ulertzen zer gertatzen ari den, baina beti ere kontuz ibili bartzara, ez da? I think one of the disservice we do to the field of science. Iruditzen zait, zientziaren esparruan zera gertatzen dena. Orain arte egindako guztiaren berri ematen dizutela ikasten ari zarela, ez? Jakin behar duzu zer egin duten, baina zientzialaria zarenean orain egiten duzu. Ez horraldaketa badago, ez duzu jakin behar egindakoa, baizik eta lan egin behar duzula ez dakizun hori ezagutzeko. Ez ezaguna den hori gabe, etzen zientziarik egongo, beraz, iruditzen zait zientzialaria beti bere buruari galdetu behar diola, honek nola funtzionatuko ote du, hau nolakoa izango da. Beraz, zientzialariak oso zabalik egon behar gara, ez dakigun horren aurrean, eta ulertu gauza gehienak ez dakizkigula. Mi pregunta es para los dos. Nire galdera bientzat da. Eta Smuti irakurri nion esaldi batetik dator. Nire galdera hauxe da. Zergatik badaude adar batzuk zientzian gauza batzuez arderatzen, eta zergatik daude muga beste adar batzuekiko. Zehatzago arituko naiz. Georgeka aurkikuntza handi hura egin zutenean, nik esaldia irakurri nuen, ez dakit berak esandakoa den, edo berari egotzi zioten. Berak esate zuen nisotropia horretan jainkoaren aztarna ikusi zuela. Bai, bere aurpegia, rostro gaztelaniaz, ez rastro, beraz gaizki idatzita omen zegoen. Asko aipatzen da jainkoa astrofisikarien kasuan, biologo molekularrak ez dute hainbeste aipatzen, fisikariek agian gutxiago, beraz galdera da. Transcendentziarekiko kezka horren jatorria non dago? Hezkuntza jakin batean, edo beste ezagutza lor batzuekin, humanitateekin, zientzia, humanismo modernoaren parte funtsezkoa baita. Eta, edo, zuzenean lotuta dagoen astrofisikarekin berarekin, esaten da jainkoa ez da dutan ibiltzen, unibertsuarekin, eta bar, hori ez dute esan biologo molekularrek adibidez zer deritzozu honi buruz. George, zu hasine baduzu eta gero Dona, bai? Nor da horrena, zu. Zuk esan zenuelako esaldi hura. Bitxia da, ez? Askotan horrek erakusten du evidentzia bat, ez? Eta bada kazetariek ez dituzela lanak ongi egiten. Eta hemen ez daude kazetariak, ez? Baina garai hartan zauden kazetari ugari, hainbat edabidetakoak eta asko bat zauden ongi prestatuta, ez? Beraz, evidentzia. Eskatu zidaten pixka bat nire adierazpena egiteko oso ulergarria izango zen modu batean, ez? Eta nik azaldu nien, hau aurkitu dugu, eta hau da garrantzitsua dena, hau da ipagarria dena. Eta nik esan nuen hau oso txundigarria da. Eta zerekin parekatu dezakegu, erlijiosoa den pertsona batek jainkoa ikusiko balu bezala. Horrelako zerbait da, eta zer idatzi zuten? Jainkoaren aurpegia ikusi. Eta Frantzian oso ezaguna den gizon batek evidentzia gisa erabili zuen hori, ez? Frogatzeko jainkoa existitzen dela eta telebista saio baten gertu zen, hainbat hilabetez hori erabiliz evidentzia gisa. Eta hori da, iruditzen zait, zientzialariok dugun arazo bat, ez? Baduzu gauza oso konplexu bat, zientifikoki konplexua dena, gero analogia baten bidez azaltzen saiatzen zara, eta horrelako nahasmenduak gertatzen dira. Dena den, nolabait, unibertsuaren sorkuntzaz eta sorreraz ari garenean, iruditzen zait gauza instintiboa dela jainkoa aipatzea, ez da? Eta gure taldean, ikerketan ari ginen hon artean, ikusi genuenean hori datzi zutela baten pipa hotik atera eta esan nuen. Benetan nahiko nuke horrelakorik esan izan ez bazenu.
Horrelakoetan konturatzen zara, zientziak aurrera pausoak gertatzen direla, egindako akats horiei esker, akats txikiak gertatzen dira, horiek elkartzen ditugu eta horiei esker egiten da zientzia eta horrela ikasten dugu, ez? Nolabiteko batasun bat sortzen da, unifikazio bat gertatzen da. Eta adibidez, fisika atomikoan, mekanika kuantikoan, askotan esaten dugu, orain ari gara DNA-az, baina dena dago lotuta elkarren artean, ez? Ez dago bereizkeria hori adarren artean, dena dago gero eta batuago. Lehen, antzina, zer nolako esperimentazioak egiten genituen, beste ikuspegi askoz ere praktikoagoekin, ez? Hartu zerbait, sartu lokatzetan eta ikusi zer gertatzen den, baina hori da zientziaren bilakabidea. Well, I think, first of all, Aldez aurretik esan behar dut, joaten naizela Elizara, bai, Eliza oso txiki bat da, herrixka bateko Eliza, beraz hori aurretik esan da. Donor joan daiteke Eliza horretara, ez da berez kutsu handia duen Eliza bat, baina tira. Askok esaten dute, ez, fisikariek jainkoaren kodea bilatzen dutela unibertsoan, baina biologo askok bilatzen dute kode hori biologia konplexu horretan, DNA-an eta barretan. Nik pertsonalki pentsatzen dut jainkoak zerbait esan nahiko balu askoz ere modu errazagoan egingo lukeela, ezta? Ez dut imaginatzen jainkoa horrelako kode korapiloatxu bat sartzen biologian eta molekuletan eta ez dut imaginatzen horrelakorik. Beraz, ez dut uste hortik doanik. Eta iruditzen zait zientziak ez duela hori ez baian jartzen, ezta? Zientzia zer da? Unibertsoa eman digute. Jainkoak eman ote zigun ala ez hori beste kontu bat da. Unibertsoa dugu eta gure lana da ulertzea, ez da? Eta horretan dihar dugu. Ulertzeko alegin horretan nire iritziz horrelako xinplea da, ez? Unibertsoa ulertzeko lanetan gabiltzala. I can add more here. Nik zerbait erantzi dezakete. If we go into the history of science, zientziaren historian murgilduta, garai batean Elizak gauzak oso modu zainduan egiten zituen eta argia aztertzen zutenea argiak zergatik hartzen zituen bide zeiar horiek, eta Elizak zer esaten zuen, hau da, jainkoa ulertzeko argia zertzen ari gara, jainkoa argia da, eta abar, ez da? Zergatik justifikatu egin bar zutelako, egiten ari zirena, batzue pentsatzen zutelako, etzela beharrezkoa erlijio liburuetan zegoelako jakin behar genuen guztia. Beraz, Elizaren barruan ere bazoden bi hildo horiek, ez da? Liburuetan dena zegoela uste zutenak eta nolabait ikertzen zutenak eta horretarako jainkoaren aitzakia erabiltzen zutenak. Eta gonbidatu ninduten Vatikanora itzaldi batean batera, eta Galileoren jatorrizko liburuak zeuden, zergatik epaitu zutelako, ez da? Eta hortxe daude. Eta badira gauza benetan zoragarriak, liburu horiek zoragarriak dira, atera zituzten eta zer gertatzen zen? Konfiantza krisi bat zegoela, filosofoen artean, religiosoen artean, mendeetan zehar, beraiek egiten zutelako filosofia askok eta askok, eta gehiagok, religiosoek, eta bapatean zientzalariak atera ziren, indarrandiz. Beraz, hori kezkagarria izan zen haientzat. Eta gaur egun, zientzia errespetatu egiten da, eta badirudi ez ikusi egiten zaiela askotan filosofiari eta religioari. Esango nuke horrere boladak daudela, ez da? Goraldiak eta beraldiak. Eta iruditzen zaite mundua zertu nahi baduzu, hor baduzula lan amaigabea. Aldiz, liburu sakratuak aztertzeko, zure eremua oso mugatua izango da. Nik horrela ikusten dut. Ya, para terminar. Amaitzeko, ohikoa baino laburragoa den laburpena egingo dut. Privilegio bat izan da, niretzat, hasieratik
egindako topaketen moderatzaile izatea. 2005an hasi ginen, ez da, Idoia, zuzenduko didazu, tira. Edo nola ere, iruditzen zait, zoriondu behar ditugula hasteko irakasleak. Ikasleekin lan egitegatik, benetan erantzun oso ona eman duzuelako. Jende asko etorri gara eta galdera benetan ikusgarriak izan dira. Edo nori ematen diote zer pentsatua. Eta eman diren erantzunak badira, zalantzarik gabi oso ongi pentsatutakoa, baina egongo dira ere beste aukera batzuk, ez da? Baina, baita ere ikusi dugu, bi pertsona hauek, bi eminentzia hauek badirela optimistak. Eta gero eta orokorragoa den pesimismo horren aurran, beraiek uste dute mundua ulertu daitekela, eta benetan uste dute lan eginez, buru belarri ulertuko dugula. Eta ezagutza objektibo horretatik gainera gauza onak aterako direla, egongo dira arazoak, noski, eta gauza ilunak esan den bezala ez da, betiko dualtasun hori zientziak duena, baina egongo dira gauza onak ere. Eta badira optimistak, uste dute arazoek irtenbide dituzela eta irtenbide horiek lan eginez lortzen direla, baina niretzat mezu nagusia, gaur goizekoa, hauxe da, baditugu bi eminentzia hemen, badirena pertsona normalak. Bai, bizitzaz gozatu dutenak, badute gainera umore ona, ez? Agian telefonikak emango dio, zerbait berari beste galdera bat egiten badu, baina tira. Pertsona normala direla, bai, zue bezalakoak. Eta zuek ere lan egiten baduzue, haie bezalakoak izan ahalko zarete. Beraiek ez zutelako pentsatu Nobel saridunak izango zirela, ez zuten lan egin Nobel saridunak izateko. Lan egin dute, ongi, gozatu dute, eta gozako songi joan zaizkie, zuei joango zaizkizuen bezala. Eskerrik asko eta aurrera. Good positive note. Eskerrik asko, Pedro, zure hitzengatik, eskerrik asko, profesor Strickland, eskerrik asko, George Smoot, eskerrak zuei guztiei, benetan galdera zoragarriak izan dira, and I really enjoyed this. Eta benetan gozatu du saio honekin hasieran esaten ari nintzen bezala, orain argazkia egin behar dugu, bai, guztiok elkarrekin egingo dugu, kanpoan, eta ondoren kafetxo bat hartuko dugu, guk 11etako esaten dugun hori, bai, 11etan hartzen den hori hartuko dugu, bai? Eta 11ak eta goi direnez, bueno, garaia heldu zaigu, beraz 11etako hartuko dugu elkarrekin eta argazkia egingo dugu. Eskerrik asko, berriro ere, eskerrik asko, Donna Strickland, George Smoot eta Pedro Etxenike.